datorren ostiralean hilako 24 Atletikek bere hauteskundeak burutuko ditu. Jakin dakizuenez, 3 hautagaien plantxak aurkeztuko dira, kasuntan Iñaki Aretxabaleta, Ricardo Barkala eta Jon Uriarte izango dira hautagaiak. Eta azken asteetan herri eta eskualde ezberdinetan aritu dira euren programak eta euren proposamenak aurkezteko. Duela egun gutxi, Ricardo Barkala bertan egon zen, Laudion bere proposamenen nondik norakoak aurkezten, beharrezkoak zituen sinadurak aurkeztu baino lehen. Bere hautagaitzan Laudio Arraden Leo Barañano dugu, arratsaldeon bai. Eta bestetik, zorrotzarra izanik, Laudiorekin lotura duen Gaizka Arrutenetxe, izan ere, txikitan, bertara etortzen bai zinen. Bai, holan da. Ez dakite, egin zigutenean aurkezpena, Leori eta bera esan zuen Laudioko azala, eta orduan nik esan nian, begira, nire aitit eta amamak Laudion bizi izan ziren. Eta gu etortzen ginen, udan eta aitit eta amamaren etxera. Eta hori da, aitit eta mama etorri ziren gerra amaituta gero, aitite Bilosara etorri zen lan egitera. Eta orduan hemen bizi izan ziren, eta orduan gure ama be, hemen bizi izan zen. Eta hori da, Laudiorekin daukadan harremana. Gero, ez dakit interesgarria den ala ez, baina ez dakit aitak bazeukan hor be olako bitxitegi edo bitxi den da txiki bat. Eta, Avenida Zinema aurrean, bazegoen horre, Javieri Aurtenetxe olakoren bat, eta bai. Zaharreko goratuko dut. Segurenik zaharreko goratuko. Aitek lan egiten zuen Bilbon eta Laudion, ezta? Eta orduan bazeuzkan kuadriak bai Bilbon eta bai Laudion. Eta orduan berak Juan Manu zen, Juan Manu. Eta orduan berak bazekien, agurtzen zutenean edo norbaitek deitzen zionean, bazekien nor zen Laudiokoa eta nor zen Bilbokoa. Ze Bilbon zen Juantxu, eta Laudion zen Manu. Eta orduan, Manu, hau Laudiokoa da. Gaurkoan Leo eta Gaizka ditugu, eta aipatu bezala, biak ala biak Ricardo Barkalaren hautagaitzaren parte osatzen duzue, lehenik eta behin. Zerk eraman zaitue proiektu honen parte izatera? Ni Laudioko abokatua naiz, arabarra, baina bazkidea ere. 50 urte bazkide bezala daramat, 50 urte ditut, eta nire familian beti Atletikekin oso harreman estu egon da. Nire aita, nire anaia, nire alaba, guztiok bazkideak gara. Eta beti egon naiz futbolaren inguruan, Laudioko direktiboa izan nintzen orain dela 30 urte, 4 urte eman nituen, futbola asko gustatzen zait, Bizkaiko federazioan ibili naiz ere beste 30 urte, eta gestioaren inguruan ere beti izan naiz zenbait enpresetan baina futbola da niretzat izugarria eta oportunitatea etorri zen, deitu zidaten, lagun batzuk komentatzen Ricardoren proiektua nola zen, gustatu zitzaidan asko, ze nolako proiektua zen, arlo ezberdinetan, niretzat oso posibilitatea polita izan zen parte hartzeko, komentatu zidaten eta animatu nintzen, eta hemen gaude. Proiektuaren definizio nagusienetako bat bateratzailea dela da. Bai, hori da. Azkenean, Ricardo berak oso nahi zuen konsenso bat, berak hasiera batean esan zuen konsensu bat nahi zuela atletiaren inguruan, saiatu zen konsensu hori lortzen, azkenean ezin izan zen posiblea, 3 kandidatu daude, baina bera ere jarraitu zuen konsensu horren bila eta etiketez kanpo nahi zuen beste inguruko jendea egotea, eta hori izan zen bere nahia, eta nik uste dut lortu duela gure kandidatura, abokatuak daude, medikuak, arlo ezberdinetako jendea, beste inguruko jendea, eta nik uste dut osatu dugula kandidatura oso polita, ez? Eta kandidaturaren egitura zarago, Gaizka, zeintzu dira proposatzen dituzuen gako nagusiak? Hor, arlo ekonomikoan egin zuten ulako aurkezpen bat, ez?
eta aurreko ekonomikoaren barruan, hor batez ere, hauek loreak eta zeharrek eta egin zuten aurkezpen horretan, atletikeko aktiboak, aktiboetan egin zuten azpimarra, Samamez, Ibaigane eta Lezama, eta gero atletikeko informatikarrak eta zare sozialen asunto horretan, hitzartuta daukaguia Hernandorekin. Bernardo Hernández. Googleko ejecutiboa. Googleko ejecutiboa izan zena eta bigarrena izan zena eta, antza oso ona. Nik enuen ezagutzen, aurkezpena egin zenean, Javier Aldazabalek esan zuen, behar bada ez duzu ezagutuko, baina mundu informatika munduan oso ezaguna da. Eta, hori ekonomia arloan, ez da. Gero, kirol arloan badakizue, alde batetik talde emakumeen taldea daukagula, eta, hor, erabaki da hau tirapu ez jartzea hor buruan, eta gero azpimarra egiten dugu azpiko egitura guztia emakumeak izatea. Uste dugu oso importantea dela, ez gara beti biliko emakumeen kontuak eta gu gero beti gizonak atzetik edo ez. Uste dugu oso importantea dela. Eta gero ez dakit, Leok azalduko gehiago igual, Planes eta planak. Planes eta planak. Nik, hori nesken asuntoa guretzat, prioritarioa da, ez? Azkenean, nesken artean eramatea, gestioa nesken artean eramatea, azkenean, hemen bi mutil gaude, baina guretzat nesken ekipoa, nesken artean eramatea, ez bakarrik entrenatzailea, baizik eta ere gestioa eramatea guretzat, ardatz nagusia da, ez? Gainera, diru asko inbertitu da, nahi dugu diru gehiago inbertitzea, eta guretzat, hori, ardatz nagusia da asunto hori. Gero, arlo deportiboan ere, hori, Ramon Planes ekarri dugu, guretzat Lezama da, importanteena, azkenean, 176 ekipo konbenituak ditugu, eta guretzat da ardatza nagusia, ez hori zaintzea. Azkenean, guretzat Lezama ondo doa, funtzionatzen du, ez dugu errevoluzio bat egingo, baina guretzat oso interesgarria da, ez hori, Gaizkak esan duenez, innovazioa sartzea, modernitatea zaintzea, baina Lezaman 140 langile daude, eta guretzat langile horiek lan izugarria egiten ari dira. Guretzat Lezamak funtzionatzen du, baina behar du innovazio pizkat. Horretarako, Planes etorriko da, ez? Guretzat langileak, guretzat eta niretzat, enpresa guztietan langileak errespetatu behar dira, guk uste dugu langile horiek lan izugarria egiten ari direla, eta sartuko dugun gauza izango da, teknologia, modernitatea eta innovazioa, baina aldaketa izugarriak ez dira. Hala ere, hauteskunde hauek ere badaude markatuta atletiken ingurune sozialan dauen espektatiba batengatik, eta da, datuei erreparatuta, gizonezkoen lehen taldeak, 5 urte daramatza Europara zailkatu gabe, aipatu bezala emakumezkoen egiturari dagokionean, sekulako aldaketak eman dira emakumezkoen futbolean, eta ikusten ari gara, nola gizonezkoen txapeldunen ligan aritzen diren hainbat taldek ere, sekulako egitura potentea daukatela emakumezkoetan, eta nola ere, guzti horrek eragina izan duen altxortegian, eta erantzi behar zaio koronavirusak berak egindako zuloa, ez? Eta badago hor, zaletu eta bazkideen partetik, espektatiba bat gauzak aldatzeko eta hobetzeko, ez? Eta zentzu horretan, hiru oinarri markatu dituzue. Ekonomikoa eta lako zirkulo virtuosoa, kirol alorrean Ramon Planesen eskutik eta goi mailako entrenatzaile batek hartzea eta Lezama indartzea. Hori da, azkenean 3 ardatzeak horiek dira, nesken ekipoa. Guretzat prioritaria da, etorkizuna da. Gogoratu behar dut ere, Laudion ere adibidez, nesken ekipoekin Altzarrat ekipoa, hori da gure ardatza, ez hori da, hori zaintzea ez, baina azkenean lehen ekipoa da oso importantea guretzat. Europara ez gara heldu azken urte hauetan, baina guretzat lehen ekipoan, arlo deportiboan, uste dut Ramon Planesen planteamendua izugarria da. Ezke,
niri esaten didatenean proiekturik ez dagoela, ezken ipikatzen naiz. Osea, gomidatzen dizuet gure webgunera sartzea, guk esaten ditugun arloak ikustera, ez? Planesek planteatu zuen arlo deportiboan, bere interbentzioan, bere ardatzak edo berak egingo duena, eskizugarria da. Planteatzen du Lezama Lab edo Athletic Lab, laboratorio bat, hori hobetzeko jokalariak, kaptazioak ere hobetzeko. Azkenean, gu biomekanikaren asunto hori superinteresgarria izan zen, Javier Aldazabal eta Andoni Mazekin planteatu zutenean, ez? Azkenean, gure filosofia dela eta guretzat Lezama eta hori zaintzea guretzat prioritarioa da, ez? Azkenean, beti jendeak hitz egiten du, kezi fitxajes, kezi entrenadorea, entrenadorea oso garrantzitu da, fitxajeak ere... Ere egon daitezke. Bai, noski baietxo egon daitezkela, baina azkenean, dago adibide bat, ez? Azkenean, Espainiako selekzioan, azken urteetan, selekzio guztietan, ia 29 jokalari egon dira, ez? Hor dago, asko atletikekoak, baina beste batzuk ez. Orduan, hori zaindu behar da, ez? Hori kaptazio gune hori zaintzea eta hori prioritarioa da. Gero galdatuko didazu entrenadoretaz, seguru, baina guretzat Lezama ere oso garrantzitsua da. Bai, gero galdetuko dizut entrenatzaileen inguruan eta jokalariren baten inguruan. Aurreko gaizka, aipatu zuen, Ainhoa Tirapuren figura, zalantzarik gabe instituzio bat da klubean, eta emakumezkoen taldeari dagokionean, gainera irudikatzen du zenolako garrantzia duen erreferente horiek sortzea. Eta, aipatu zuen moduan, erreferente horiek ere, gerora, kudeaketarako esparrua izatea baita ere. Bai, eta gainera Ainhoa Tirapuk horretan, ez dakit, eskarmentu handia dauka, ez da? Ez? Kirolarroan ez ezik, zera gestio munduan edo, hor izan zen, hori ez, emakumen ordezkari... Hitzarmenean. Hitzarmenean, eta gero da emakume bat nik ikusten dut telebistan, eta oso komunikatzaile ona da, ez da? Bai gazteleraz, bai euskeraz, ni ez dakik geratzen naz, aputxu sorginduta berarekin, ez da? Eta uste dut neska oso egokia dela atletikentzat. Berak kluba eragile sozial moduan definitu zuen, jakin badakigu, atletikeko zaletuentzat klubak badaukala berebiziko garrantzia eguneroko bizitzan, eta orain arte aritu gara, arlo ekonomikoaz, digitalizazioaz, kirol estrukturaz, baina badago beste hanka bat, eta hanka hori soziala da, eta hori islatuko da fundazioaren bitartez, Euskara Planaren bitartez, zeintzu dira zuen asmoak eta gogoetak? Nik bakarrik izango dizute Euskararen arloan. Orduan Leo fundazioa tokatzen zaizu. Bai, Euskararen arloan, ni Euskara irakaslea naiz, eta orduan hor gure asmoa da sartzen garenean egitea olako diagnosi bat, eta gero Euskara Plan bat egitea. Eta bikain kontu horretan, badakizue, 3 arlo daudela, zilarra, brontzea, zilarra eta urrea, eta gure asmoa izango litzateke bikain urrezkoa ataratzea, ezta? Eta gainera hori estatutu horrietan adierazten da, 10. Zerapenean adierazten da Euskara Plan bat egin behar dela, hori bete egin behar du, bai, hori Euskarari dagokionez. Nik beti esaten dut, ez dakite, estres linguistikoaren kontzeptua, zer dan, ez da? Estres linguistikoa da, bagoaz, ez dakit, taberna batera edo, eta Euskaraz komunikatu nahi dugu, baina ez dakik aurrean nor dagoen, ez dakik nor dagoen aurrean, eta orduan, ez gara usartzen euskeraz edo erderaz hitz egitera, edo gazteleraz hitz egitera. Eta orduan, askotan zer egiten dugu errezena, gaztelera jotzen dugu. Eta gero, igual, konturatzen zara, besteak igual erantzun diola beste bati euskeraz edo, ezta? Eta esaten zu, kauen lamar. Nik pentsatzen dut, atletikekin harremanan eukui behar duen edonork, ez dezala estres hori
jasan. Lehenengo berba izan da dira, egunon, zer nahi duzu edo holakore bat adieraztea ba. Eta hori, ez dakit, horrela ikusten dut nik euskararen zera arloa edo. Eta lanketa bera ere lezaman egin daiteke. Eta lanketa egin daiteke, batez ere, hori ez, batez ere arrobiko entrenatzailekin eta horiekin, ez. Eta Leo, plano sozialean, 125. urte eta fundazioari beste bizi berri bat. Bai, a ber, ni ez naiz oso kritiko atletikerekin, eske ni oso forofogoitia naiz, eta atletiketik guztia gustatzete, baina fundazioarekin pizkat kritiko bai izango naiz. Azkenean, nik uste dut, buelta pizkat fundazioari eman behar diogula, dauden proiektuak betetzea eta etortzen eta beste proiektu berriak ere egitea. Nik uste dut fundazioan bai lana egongo dela, eta saiatuko gara hori beste iniziatiba batzuk berriak eta incentibatzea. Bai, 125ko torneoa nik uste dut oso ideiona dela, landu behar dugu, nahi dugu ekipo batzuk ekartzea, gure kanterarekin bezala pizkat harreman eukitzea. Azkenean, Atletik da klub historikoa, 125 urte esatea oso serioa da, eta guretzat ospakizun hori oso garrantzitsu izango da. Ricardo Barkala berak dago horren buruan, eta gure asmoa da zerbait berezia egitea, heltzen bagara, osatzen dut helduko garela, 125 urteko zera hori ospatzeko. Aurretik ostiraleko hauteskundeak daude, eta galdera ezinbestekoa da, saihestezina. Aste honen hasieran Marcelo Bielsaren figurak protagonismo osoa bere ganatu du, Iñaki Aretxabaletaren entrenatzailea izango baita, eta orain mundu guztia dago Ricardo Barkalaren entrenatzailearen zai. Karta ezberdinak ditu, ezagunak direnak aldez aurretik hemen egonda izategatik, eta baitaren nazioarteko goi mailako entrenatzailea. Ikusiko dugu, txisteratik untzia ateratzen. Bai, ikusiko dugu, seguru baietz. Gauz, entrenadoren asuntoa, oso garrantzitsua da guretzat eta jendearentzat, baina nik uste dut Javier Aldazabalek atzo esaten zuela, baina hauteskundeak dira lehendakari bat, hautatzeko, ez entrenadore bat, nik jarraitzen dut nire rolloarekin eta nik uste dut gure proiektuak oso interesgarriak direla eta hori esaten dizuet begiratzeko, Entrenadorea bai, izango da, erabakita dago, ordu batzu barru aterako da, seguru baietz, eta ona izango da atletikentzako, eta hortara heldu gaitezke, baina seguru baietz, helduko dela eta lasai egon, zen azkenean ona izango da, baina beste batzuk esaten duten bezala, azkenean lehendakari bat 4 urte irango du, eta entrenadore bat egon daiteke 5 urte edo 2 hilabete. Orduan guretzat oso garrantzitsua da, oso ona izango da, baina beste gauza bat daude ere, Eta gainera, atzo izan zen Bielsaren eta eguna. Eta gaur izan da... Abiñaren eguna. Uriarteren, Abiñaren utziko dugu, Uriarteren eguna izan da, berak hartu protagonismoa, gero gauzak okertu dira, beste gauza bat izan da lerroburua edo. Eta orduan, egun batean olako bi berri dosifikatu behar dugu, eta itxarongo dugu, bian... Azken kolpea izango da, azken kolpea izango da. Imaginatzen dut, egunotan, jende pilo bat etorri zaizuela galdetzen, batetik nolatan, sartu zareten, Atletikeko zuzendaritza batzordeko parte izateko abentura honetan, eta imaginatzen dut ere, jende askori eta zalantza asko argitu dizkiezuela. Zer nolako feedbacka topatu zuen jendearekin? Nik izugarria, egia esan da izugarria. Ni daramatzat 26 urte abokatu bezala Laudion, ez bakarrik Laudion, eskualde osoan, Orduñan, Artziniegan, Aiaran, Amurrion, Orozkon, eduki ditut asuntoak leku guztietan. Jende asko ezagutzen dut, bazkide asko ere ezagutzen dut, eta da izugarria. Ez dut uste Bilbon bezala, zen azkenean gu gaude pizkat apartatutak, baina izan da izugarri. Jendea datorkit, batez be, kin ba ser vuestro entrenador, galdetzen, batez be, proiektuarekin oso galdera gutxi, eta hori pikatzen nau pizka bat, baina bai, izan da, kanpaina, nik badaukat esperientzia txiki bat, ni ere beste kandidatura joan nintzen orain dela 12 urte,
baina, bueno, denbora pasada eta izugarri. Beste kanpainetan ere lan egin dut, ez hautagai bezala, batzutan ere, lagundu dut beste kanpainetan, baina eske Atletikeko kanpaina da izugarria, atope, baina jendea datorkit ondo, galdetzen gure proiektua, eta, proiektutik ez asko, baina, galdetzen, eta bai, da izugarria, eta niretzat behintzat oso polita, ez? Azkenean lan egitea atletirentzat oso polita da niretzat. Eta egia da, bai. Leizka, zure kasuan? Nire kasuan Zornotzan izan zen ustekabe handia, ez? Ni sartu nintzen honetan, Javier Aldazabaren eskutik, ez? Lagun minak gara, da txikitaktik gara lagunak, eta berak proposatu zidan, jakinek gainera euskara irakaslea naizela eta hor, eta hasieran ez dizuk ezur esango, bertigo apur bat sentitu nuen. Ez, baina gero ilusioa eta oin izugarrizko gogoa, ezta? Eta Zornotzan izan zen ustekabea, baina gero animoak eta gaizka zorionak eta benga aurrera eta ia aurrera ateratzen duzuen eta ni be oso pozik nago eta oso ilusionatuta. Kasuntan, bukatze aldera, Laudioko bazkide desente daude, portzentaiari dagokionean, herriei dagokionean, portzentairik altuenetakoa duen herria da, baita eskualde osoari dagokionean, adibidez, Artxiniegan badaude bazkide desente konparatuta zenbat biztanle dauden, Amurrion ere badaude bazkide asko, eta azkenean tradizio handiko eskualdea izan da, jokalariei dagokionen ere, orain Orozkoko nahi Alandaluze dago emakumezkoen lehendabiziko taldean, zer esanik ez, 50 urte beteko dira, 73ko kopaz, eta hortan Felix Tubiagak sartu zuen gola. Felix Tubiaga izan zen Real Madrilera sartu zion azken 3 gol, bai. Eta gaia, berak, azken hat-trick Real Madrilera Zubiagaz izan zen. Ez dakigu Arrankudiagakoa bazen, edo Atxetakoa, edo Aretakoa, edo Laudiokoa, baina, eskualdekoa seguro. Zer dago pizka dizkanbila horregatik. 5-0 izan zen Real Madrilen kontra duela urte batzuk, 50 urte beteko dira datorren urtean kopa hartatik, Castellone irabazitako kopa hartatik, 30 Las Palmaseko titulotik, hor talde horretan Txato Núñez zegoen, Laudioko bizilaguna, eta esan bezala tradizio handiko eta Laudion ere, zegoen Furia Espainolak lortu zuen lehenengo jugadori izan zela Jose Mari Belauzte. Laudiokoa, bere familia oso Laudiokoa, oso euskaltzalea, euskalduna, exiliatua azkenean Mexikora, eta, izan zen, bera eta beste bianaiak, eta nik uste Laudion dagoen etxe bakarra polita edo jauregi polita Belaustegi Goitiaren etxea da, eta gainera ni horren auzokidea izan nintzen, Laudion Atletikek inguruan beti egon da. Victor Urquijo, bai. Orduan, bada, eta, bertan lortzen diren botoak importanteak izan daitezke, dena oso estu egon litekelako. Bai, guztiak, azkenean, zuk esaten duzun bezala, aiaraldean, Laudion, nik esango nuke 200 bat edo bazkide egongo direla, igual gehiago, zeren sozio berrien asunto horiek direla eta, bazkide asko daude, afizio asko dago, azkenean eskualdea o aiaraldeko eskualdea Bizkaiarekin, foro bizkainoarekin oso harreman estua dauka, Arabarekin baino gehiago, eta oso bazkide asko daude, atletik zale asko daude, eta nik beraiei esango nieke, ez bakarrik botatzea ez, gure proiektua ikustea, aztertzea, irakastea, eta gero guri botatzea, zer izango dizu. Ez dakitzeo zer gehiago erantzi nahi duzuen? Ez, orain utxiko diote gaizkari, nik aiaraldekoa izan da, eta hemen lan egiten dudanez, eskatuko nieke ez bakarrik botoa, ez, nire bulegoa, eta, ni Arrankudiagan orain bizi naiz, Laudiokoa naiz, baina Arrankudiagan bizi naiz, nire bulegoa eta nire ateak zabalik daude, aklarazioak egiteko, edo zenbait galderak egiteko, ni nago zuen zain aztertzeko proiektua nahi duzuena,
eta, bueno, botoa eskatzeko ere, ez. Ez dakit gaizka. Ez dakit zer gehiago erantzi. Bakarrik esan, Leok esan duena. Bera baino betonik ez dut azalduko. Gainera bera da ni baino askoz ere ezagunagoa. Etorri naiz harreman txiki horregaitik eta bakarrik eskatzen dizuet, hemen nik izugarrizko konfiantza daukat Leorengan, iruditzen zait pertsona, ikaragarria. Berehala lortu dugu kimika hori, eta ni berarekin joango nintzateke, ez dakit, munduaren azkenera. Ikusiko dugu, ostiraletik aurrera, ere Ibaigaren elkarrekin zaudeten, bikote, mila esker, sorte hon, eta esan bezala, ostiralean Atletikeko hauteskundeak, eta ikusiko dugu zer gertatzen da.